Bueno, hau Gartzela film laburra da. Justo antxe irurta seginen hau grabatzen, Gazpi segura eta zerbait grabatu behar du. Eta, bueno, film labur honetan, askatasun fisiko eta psikologikoan arteko dilema bat agertzen da. Sorteo ez dugu... Iazak ustean txafi, hola esan da. Esplikateko, zer ikusi eta gero bukeran komentatu da. Eta bai komentatu, eneko bizala laguntzaile lanetan eta montaje ere berak entzula. Gero musikaz aparte Josebare script lanetan izan da. Eta, bueno, zuretako den baita, musikariakin grabatu ahal izan genuen bertako banda sonora edo musika. Eta azkenean desente gustatu zen. Proiektu idazten 2007an zen izan. 2009an rodatu genuen da 2010ko uztailako bukatu genuen. Eta bilbidea pixkanak hasiginan festivaltan sartzen, eta nahiko bilbide poletik. Horako lau emanaldi eman ditugu, bakutzen herrian, dara parte Donostian bat. Eta baina urrungo festivala sartuko dana, Bartzelonan izango da, urrungo astean. Eta horrek gabezitu, aktoreak inakek bi sari gabezitu, aktoreon nan bi sari. Eta, bueno, gero... Neketik amena horren eta sari gabezizun. Iazen, Iazen, bai. Iazen, bai, Gipuzkoako film urrunen sari gabezizun. Eta, bueno, euskara zen da dago, gazterazko aztitu zuen. Abarreko santzez. Nik hortontan musik egin dut, eta bere garaxein grabo genuen kuarteto kuerdaz batekin, eta musiki dauke pelikula honetan da bezala funtzio narratibo bat. Konturako esaten bezala daude bi tema printzipal bezala, bada hola tristie eta deprimentie eta agobiantie, eta beste bada asunto positibue eta alaxe eta keuen rolito. Gaur ikusiko uste nola ikortun zier, hoxek azaldu goiz, desaparezu goiz, eta ni uste bide zantiala, batik bat bukaeran. Eta bere garaxen kuartetoko horrezein grabo genuen arren, gaur musik eskolako Mari Jose Bitxartez eta bertako musikukin, baina duna da, alako moldaketa bat, bi flauta, eskusoinu eta pianokin. Ni uste guztako zatzutela, eta joko jo lau kantu diz, segido joko jo, txalo bukaeran jo, nahi nintzen. Hain motxe diz kantu txalo jo, etxalo jo. Eta gero musika egitea gero, kortu ikusiko dut. Da hori fijatzen mazen musikan, gero kortuene errezo esatu dituzte melodixek, eta nola egitzi zen da nola, eta hoxe, espero guztoko zartzutela.
beraz, sukalde inguruko kontuak egun hauetan, Hori da, bai, atzo magalenak egiten ikasi genuen, iniazo algazta erabili. Baitxo, atze, ordu hontan, inbidia ematen digozun, Ana! Ana! Bai, Martina. Nola esan behar zain? Berriz ere berandu! Hau ez dun pertsona bat zaintzeko modua! Tira, lagundu, komunera joan berdinat! Kontuz! Betiko zopa zozoa. Astero, jan berdina prestatzen, eta alere ez dun ikasten. Alferrik du nirekin. Ez dun sekula sukaldean ikasiko. Ezi, izotzan ahormenduko da pixka bat oskarbiago eta horrela, eta gainea temperatura horrein 2 gradu bat beste berago, eta hotzak abanta jarri daiteke ontxe, egun horietan. Urrungo egun horietan, hemen kostaldean, naino maiskalak edo la autopizatu behar du, zer bota daian, da mendietan da. Jesu Kristo gure jaunak gaur eta hemen. Hau ez bai iraganako kontu bat, hau esaten digu. Neri jauna ari zaizkidanak, ez dira guztiak sartuko zeruetako erreinuan. Zeruan dagoen nire aitaren naia egiten dutenak baizik. Berandu! Gaur ere berandu! Mesa bukatu orduko etorri naiz. Mesa! Egunero mesetara joan da zerua irabazi nahi du nala? Zerua irabazteko. Pertsona ona behar da izan. Aitu dun, ona, eta hiri asko falta zain horretarako. Egunon, Mikel. Egunon, Ana. Baskaria prestatzen ari nintzen. Kafe hartuko zu, ala? Bai, ba? Eseri. Historioa kontatzen, Mikel. Nun galtu ginen.
Bai, Parisko metroan, ez da? Bai, sarrerarik gabe zendeten. Hala, estazioa poliziaz beteta zion. Claro, guk tiketik gabe ezin gendun nesia pasa. Baina alako batean gizon bat buiak hasi izan, guk momentu aprotxatuz beste batzukin pasa egin ginen. Paul eta biok etxean ginen inor kontuatzeako. Horra, tio, sorte galanta izan zenuten, Entzin kejatuko naiz. Bueno, amaikak, lanan segi berdet. Ustira arte. Bai, agur, Mikel. Egunon, Martina. Eta hala, 3 astez bazterrak ikusten ibili ondoren Errusiatik Poloniara pasatu ginen. Eta ez pentsa hura ere inungo arazoik gabe ingendunik, Izketaldi hauek, eguna nola alaitzen didaten jakingo bazen, Mikel. Zergatik jarraitzen duzu Martinarekin bizitzen, Ana? Zer zor diozu ba? Ez da zure ama. Ez daukazu zertan zaindu beharrik. Nire zenarraren eriotzaren sama harintzen laguntzen ditu Martina zaintzeak, Mikel. Baina egia esan, gero eta nekatuago nago. Bueno, orain joan egin behar dut. Baina egongo gara. Hurrengo astera arte. Ze pasatzen duen Mikel eta Ire artean. Ibezalako oldu guzti ez deus batekin zerbait nahi duela uste dun. Asiari fundamentuzko zerbait egiten. Gogoratuko aiz, gaur arratsaldean nire lagunak datozela. Kontatu aldizuet, Ana eta Mikel isilpean hizketan harrapatu ditu dela. Anak hil egin nahi nau. Eta beste kakalardo horrek inolako eskrupulori gabe lagunduko dio elkarrekin ies eginez. Mikel Sasienek? Bai, zuen Mikelek mutilona zela uste nuen, baina infernuko ataka baino beltzagoa da. Balasai, Martina, Mikel nire kontu. Bai, oantxe jarrikoa. Martina! Juanita, telefonoan! Bai? Oso ondo iruditzen zait. Enoen gutxiago espero zugandik. Eskerrik asko, Juanita. Agur. Egunon, erosketak ekartzen ator. Kaixo, Martina. Ama, gorantziek eman dizkit zuretzako. Hemendik aurrean nitorreko naiz.
No, agur, Martina. Mutu gelditu aizala? Ze espero unan ba. Hemen, neuk jartzen dizkin atalauak. Haitu dun, neuk! Ezin dut gehiago. Ezin dut gehiago. Neukan guztia eman zure ama zaintzeko. Baina jada ez daukat indarrik aurrera jarraitzeko, Antonio. Ezin dut, Antonio. Ezin dut. Alena, ez zaiz ausartuko, ire buruaz preste egiten. Beti izan naiz, nazkagarria. Ez dut ezkartzarako balio! Ondarra! Honekien ezitzela ausartuko! Urrilla! Nora hoa! Beti ezin! Martina? Martina? Ondo zare? Martina? Thank you.
lana errezia izatea. Alda hor, esateak 200 grabaketi, baino atzeko lana. 200 nintxan? Gidoi esateak, gidoi noiz hori prozesua. Gidoia sinean 2007ko azaroan hasi eta 2008ko ekainako bukatu zen. Gidoia da azkenen historio bat, gero bide literarioa, gero gidoi teknikoa, eta azkenen dialogo guztiak, eta boro bilduta. Eta gure bada proiektu bat, proiektua da aktorekin harremantan jarri, aktoreek baiezkoa, lekuak bilatu, ejemplo ematen, ekipoa, lana lortu. Azkenen bere denbora egon zuen. Eta rodaje bai, egunten ditzan, barroko parte dena. Kanpoko entzan gara parte ostegun baten, ikande goz baten. Eko, bi egun zian, izan zen goizeko 8etan hasi eta gaueko 10 egun baten, da horrengoan goizeko 8etik gaueko 12. Dena, 12 ordu, bi egin. Más o menos. Hor parez batzaren zuen, beste naudeke dut dara. Horrela, politia da hori gutxita, guztua bukatzeko, baina benetan momentu hainbeste ordu egon da gero, zapatu igande gau baten, zapatu horretik pasata, igande pasata, mala letxen. Mala zikazita. Bai, arantxera lazkait esan, gaueko amoiz ezin, nik banihu, dana hola, koko note, ni ezin de eixo, nina pasantzisekin, garo matin da ondo urtentzun, da gero jiri jaga, momentu, dara horren pelota behintzeko, plano bakar. Plano hori gara zen zaren bertzen, da derrior garotzen da. Ego, abiez, iskidietan arantxera erokit da hori, nu iskidietatik egun bildu ematen izan da. Horre, erokenetan da. Eta zean ere, apa izan ere, denbora izan da, laki hartzen dut. Unneku grau, hori zeru grau. Eta... Ez elizak endu ez hori. Eta bai ez da bai eta, guazen grabatzen da, katxarra garin da, antxintzik elizean, presaka, apa izazkuteko, ego hartzezun Andria ezkuteko, eta dana bat ez dinatzen dira, presaka. Apa izan benetako parrokoa, lehaztuko parrokoa, eta lehaztuko. Zemoi, bost zemoi. Kanpoko segura eta hilerez zera jekoa da, segura eta barruko guztia lehazte. Eliza Bengorik lehaztida, sakamonika segura. Olako gauzak zen dira. Eta beste interesantia etxie, iban igizan segun dugun etxizin tokote eta algo matin tokozun hori da berez kasa museo, kasa gorrero lago zozera. Zagan justu kontala, berroi duten da berrotan dute bezala, horiek eta zuzaldie eta dena bazak. Hori da, beraztin, lehenko etxea horrero etxea zan gota bat bizita dago, lehenko modu. Eta, perfecto zetorren, zer Iho bali mazaten dintzen, kaldea, logela, dana dago, detai. Zordune, behin etxea hori lortuta, atretzea ikan, hortik gana apenas, ez. Makinketan izan. Gauzak egin zen. Azkena museo bat zan, da zuzken bere goza elektronikoak, bere aparioak, bere... Hortan, Orduan esatzen amasio egiten, eta mazan kablez jozen dire, ingo baina bezazte grabazio gara, eta grabatzen hasi egin, izan eskandalo ikusiren hori ezin duen dure gara. Denbora eskatzen. Ezken ordu asko zian, baina pasazan apuratzen. Hori bukera esaten da. Egia da baita bukau den duen ere, deneko impresioetzara izan, ze ondo, ze guztua, hori izan zen, bukau den duen ja guztiz. Gaute gero, horretan montaje gero da, gaudekotan ikusi, erabakiz hartu, dana filtau, eta eneko zan arrojan haute, eta zutoken lertzenetik kagana, albekin lotu dugu. Eta gero montaje egotegun, gero musika montaje ginen, graba hau, musiki jarri eta gero sonoriza edizioa. Eta gero sonoriza edizioa, haitzezen txakurrek hautzu diz, timbre, telefonune, efekto piloa dana zuretako. Sí, sonido de zure, dana ezure. Baina, emizte lan da ere uste mezidu. Gu guztora ditu minen, jendek baketza bere iritzi uriko da. Zeratik aukeratu zen bi emakume, historireko? Azken entzalako, bi gizon hartzen ezintzen estereotipo
hau honek edun konflikto bat eta emakumeen artean pixkat erraina eta mainaren arte normalen Euskal Herrian bitzat maneko harreman ez beti baina kasu bat zitu dira de hecho, esaera batzuk brio batera gimizten baita gotzon garaten liburtatik Bai, interneten du páginak kartzelan duten desartuzko Bai, gixenak izanezko asmatu behitu guardia. Azkenen zan, bi emakumeen artean behar bat sortu, ze azkenen zaharra gaztean barra duke, bakarrik ez dalako mondatzen. Beste alde batetik ez du aguantatzen, hor nahi duen, behar eta gorroto baten arteko harreman batean. Hortako, behar duzun bi emakumeen artean, amalabak izan dut ezen, ez da, horreinakin ja, bai egin ziren.